nazionalismoaren diskursoa, abertzaletasunaren diskursoa, hori oso, baina ez bakarrik haiek, dagoeneko guk ez daukagu lasestarik, baina lasestak eragin handia dauka baita gugan ere, eta, nazio ikuspegi hori, ja nazioak zertarako existitu behar dute, ze aldarrikapen egiten ari gera, ze esan behar dilezuzuk? Bueno, nik uste dut, hori lehenik eta ben batzuk modernitatearen izenean hitz egiten dutela, horretaz, hori oso zar, hori guk entzuten denun 20 urtekin. Osea, alakoak beti izatu ditugu hemen erakundeak, esaten zutenak, hombre, proletargoa ezin da zatitu, ez? Orduan ezin da zatitu, eta orduan euskaldunak independentista egiten bazarete, euskal proletargoa zatitu egiten zute, eta da, kuriosoa da, orduan mantendu behar dena batua da, Espainiar proletargoa, eta zeratik ez Frantziarekin, eta Italia, hombre, eta Espainiak ere, Europar proletargoa zatitu egiten. Oso zarra da hori, oso zarra da. Baina nik gauza bat esaten dut, eta nik uste dut ja frogatutzat eman daitekela, zeta da. Zeintzu daude kartzelan momentu, aparte erakundeko eta militante, zeintzuk sartu dituzte kartzelan orain? Burgesia katalanakoak, Zer egin dutelako? Espainiar batasun sakratua zalantzan jarri. Zenbat ezkertiar horietako daude kartzelan momentu honetan? Inor. Orduan, kontxo, horrek pista bat emate du ez. Orduan, Espainian eta Espainiar konstituzioa eta Espainiar eraikuntza juridiko politikoaren zutabea da batasun nazionala. Eta hori zalantzan jartzen duenak, regimena zalantzan jartzen du. Horregatik jartzen diren bezala. Guk errebindikatzen duguna ez da nazio bat, baita ere nazio bat, porque nik ere uste dut, berreskuratu behar dela, arrotasunaren diskurso bat. Ni abertzale, nahi, barkatu. Eta ez naiz espainola, eta Quito, eta jazta, eta ez da zer gerta, ez naiz hobea, ez naiz altuagoa, bajuagoa, ez naiz, eta hori da, espeski ulertzen ez dutena, ni ez naiz espainola. Eta beraz, nik nire herriarentzat nahi dut estadu bat. Zergatik da estadu bat hona Espainiarentzat, Frantziarentzat, Ererentzat, abuelta txarra. Orduan, egiten dugun hausnarketa da, gainera dakagu bentaja bat, abantaila bat, eta hemen badago indar harremana beste motatako jendarte bat egiteko. Zuek ez dakazutena. Eta hori nik gogoratzen dut, bere garaian, honek, nola da, errezeko gazteo, Rufianek, oso ongi definitu zula, kongresuan ez, zantzionean. Imaginatzen dezute herri bat nun PP marginala da. Imaginatzen zute herri bat eta esan dut, herri hori existitzen da, Katalunia da. Guk ez dugu itxaron behar Espainia hori izatea, guk badakagu, hemen gauza bera gertatzen da. Eta hemen, hori ere saldu beharko genuke. Hemen gertatzen ari dena, da izugarria, hemen, Nafarroa eta 3 probintzietako parlamentuan, azken indarra da agintzen duna, benetan. Eta dugu esaten dugu, zergaitik aguantatu behar dugu, eta ez nahiz antirreligiosoa izan. Nik ezin dut bizi herri batean nun legioak eramaten du Jesukristo bat, abesten sentitzen du, ez dut zer ikusirik horrekin, barkatu higiene demokratikoa, higiene mentalagatik. Nik ez ditu nire bilobak hor bizitzea nahi. Nik ez dut aguantatu behar, ez dakit, gauza pila, esate duzu, herri honek, badu aukera bestera batetara bizitzeko, ez? Orduan, gu Podemoseko lagunei esaten diguna da, hemen badugu harremana, hemen badugu un movimendu sindikal potente bat, zuek ez dakazuten, eta ez da mespretxatzen dugula, ojala zuek egunen batean hori eutitzen dezute, eta kapazareten zuen herrian erau egiteko, baina hemen posible dugu egitea, orduan, gehitu honetara, ez?